Grabatzen ari garen unean gaueko 8:04 igaro diren honetan, Artolak eta Elordik Iruñeko Labrit pilotalekuan jokatu duten buruzburuko txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako B multzoko lehen jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisi egingo dugu. Iñaki Artola zen favorito eta ez du hutsik egin 22-16 irabazi ostean eta honen bestez lehen puntua erdietsi du Alegiako aurrelariak. Gogoratuko dugu, batetik Iñaki Artolak lehen partida zuela gaurkoa txapelketan, hala ere aurretik binakako txapelketa nagusiko azpi txapeldun izatetik etorri da Jon Mari Ezkurrenarekin batera, eta bestetik berriz Aitor Elordik joan den astean final 8 kanporaketa gainditu behar izan zuen gaur ligaxkan egoteko Beñat Senaren aurka eta ataundarrak estutu ederra eman zion, baina azkenerako garaipena Maiabiarraren izan zen 22 eta 20ko emaitzarekin. Gaurko norgehiagoka egia esan oso berdindua joan da lehen tantotik. Egia da Iñaki Artolak erakutsi duela oso momentu honean iritsi dela txapelketa honetara. Sakearekin ikeragarri asmatu du, Aitor Elordik ere oso partida ona egin du, azpimarragarria benetan gaurkoan Aitor Elordik jokatu duen partida, naiz eta azkenerako galdu egin duen, baina nik esango nuke pozik egoteko motiboak badituela. Lehengo asteko norgehiagoka konpromezu handikoa zen, beretzat, azkenean lehen mailara iritsi berri den pilotari baten aurka, bera txapeldun izan da, presio handikoa, galtzeko askoz ere gehiago irabazteko baino zuena, atera zuen aurrera eta gaurkoan nabaritu da beste patxada batekin jokatu duela eta ze partida atera duen. Lehenengo zatian biak alabiak oso fresko ikusi ditugu kolpez, bakoitza bere armak erabiliz, eta azpimarragarria iruditu zei gainera Aitor Elordik gauza zailetan nola asmatu duen, hau da. Horri izan du, egin duen lehen da biziko tantoa esate baterako, sekulako ñakoa izan da, gero beste tanto bat ere zabalera nahiko lurretik eta nahiko behartuta atera duela Artolak hasieran eraman bai, baina gero Aitorrek berak amaitu du tantoa. Orokorrean oso partida ona egin du, boleak ere funtzionatu dio, urrundik defentsan aritu behar izan duenean Iñaki Artola laugarren kuadrora ateratzeko gaitasuna izan du, eta askotan oinetara jokatzeko ere, eta orokorrean ezin zaio ezer ere leporatu Aitor Elordiren gaurko norgehiagokari. 12 eta 11 iritsi dira zuzen ere lehen da biziko etenaldira, horretarako ja Iñaki Artolak ere asko asmatu du, Aitorrek ere, baina batez ere defentsan azpimarratuko nuke Aitor eta baita Iñaki ere, sakeak gaizto atera dizkio Elordik, eta hala ere ezker hormatik oso ongi atera ditu Alegiarrak, eta hori nabarmentzekoa izan da. Bigarren zatian beste horren beste, gertatu da. Oso berdindua joan da, egia da Artolak 15 eta 12 aurreratu dela, hori ere normala izan daiteke, Artola fisikoki orokorrean Elordi baino gehiago da, eta lehen zati gogor baten ostean bigarrenean Artola hobeto errekuperatzea probableagoa zela esan daiteke, hala ere Aitorrek ez du etsi eta sakearekin asmatzen jarraitu du, baina batez ere Elordi gaurkoan boleaz egin duen lan azpimarratu nahiko nuke. Defentsania une oro esan bezala laura ateratzen zuen, baina gero aurrean ere eraginkorra izan da, Ormabikoaren bitartez, asko asmatu du, baina azkenerako Iñaki ere oso momentu honean dago, Artola fisikoki ikeragarri, ongi dago, binakako txapelketan erakutsi du, azken lesio hori eta gero zenolako maila hartu duen, eta benetan pozgarria da, zalantzari gabe. 18 eta 16 iritsi da bigarren etenaldira, eta hor jada Elordi lerre egin da zegoen, hor pare bat dejada edo egin dizkio, nahiko behartutakoa, baina ez, ikeragarri bortxatu du Artolak Elordi kongi erantzun dio puntu bateraino defentsan, baina azkenerako hori nabaritu da fisikoaren puntu hori, eta 22 eta 16 irabazi dio esan bezala, nemestez lehen puntua erdietsi du Alegiarrak, baina Aitor Elordirentzat nik uste pozgarria izan dela, bere maila gaurkoan erakutsi duela, eman duela. Partida askotan egonda, bere maila ezin emanez, gaurkoan eman du, talde horretatik nik uste pozik izango dela Maiabiarra. Artolak 22, Elordik 16, Iruñean.